Sator txiki, zertan ari zara? Meditatzen ari naiz. Meditatzen? Zer da hori? Meditatzea, begiak itxi eta zure buruan zer gertatzen den aztertzea da. Nola? Egin froga, asto txiki. Itxi begiak, egon segundu batzuk horrela eta esadazu gero zer gertatu den. Beno? Eta? Ba, kausak pentsatzen hasi naizela, eta enuen nahi baina ezinezkoa zitzaidan. Hori da normalena. Begiak itxi eta gauzak pentsatzen hasten gara nahi gabe. Eta zer egin behar da orduan? Ez da ezer egin behar. Gauza bat bakarrik. Pentsamendu bat datorkizunean, pentsamendu hori etorri zaizula konturatu eta magia gertatzen da. Egizu froga. Bai. Eta? Ba, batean, bihar mendira joango naizenaren pentsamendua etorri zait, baina zuk esan bezala, konturatu egin naiz pentsamentu hori etorri zaidala. Eta? Ba, pentsamentua desagertu zaidala. Hori da, asto txiki. Ba hori aldiro egin behar da. Eta momentu batean ez zaizu pentsamendu gehiagorik etorriko. Eta zertarako da ona meditatzea? Ba, nerviosistema indartzen du, urduritasun eta estresa txikitzen, argitasuna ematen dizu erabakiak hartzeko. Eta zoriontsuago bizi zara. Hori dena? Bai, eta gauza gehiago. Baina askotan meditatu behar da horretarako, Entzun duzu, asto txiki? Zoriontsua izan nahi du! Zoriontsua!